proiektu honetan, ez dakite gaurko egun honetan nola gogoratzen dituzun hasierako egun haiek, gogorrak izango zirela, oraindik proiektua zer zen inork ezagutzen ez zuenean, ez? Eta ez dakit, batean gaurko egunera iritsi, izenapen ofiziala? Gaur oso egun pozgarria da niretzat eta hasieratik proiektu zoragarri honetan lan egin dugun guztiontzat. Hasierak zailak izan zian, edozein proiektua bezala, baina igual proiektu honek bazituen zailtasun gehiago ze proiektu hasieran eta orain ere balioen proiektua da, hau da elkarbizitzarako kultura duen proiektua mami bezala, eta herritarren olatu energian datza. Eta hasierak, zailak, baina nik uste dut segituan Donostiako hainbat eta hainbat jendek bereganatu zuten proiektua izan dela. Aukera bat ikusi dute proiektu honetan gauzak eraldatzeko kulturaren medioz, elkarrekin lan egiteko, ezberdinak gehan pertsonak elkarrekin lana egiteko eta kultura da tresna. Orduan, poliki-poliki olatuak bezala, pixkanaka hunditzen joan dira eta gaur izendapen ofiziala lortu dugu eta pozteko eguna da. Eta hemendik aurrera lanean jarraitzeko elkar bizitzarako kultura lelo hori gauzatzeko, baina benetan gauzatzeko, eta orain arte lortu dugun kontsentsua, indar batze hauek, hemendik aurrera areagotu egin behar dira, kontsentsua mantendu, jendearengana gehiago hurbildu, eta proiektu hau ez dauka ikurrik, ez dauka herririk, ez dauka estaturik, proiektu hau elkarbizitzarako kultura da. Eta Donostia gaurtik bai da Europako hiriburu kulturala 2016. Eta jendeak galtzen dio agian bere buruari, ez? Zer ekarriko dio hiriburutza honek hiriari? Batzuk esaten dute igual ekonomia aldetik, beste batzuk ikusten dute turismoa, beste batzuk ikusten dute igual zenbait hobekuntza azpiegitura batzuetan edo zenbait proiektu egiteko bultzada. Nik usten dut ezer txarrik ekarriko duenik ez dago beti ongo. Nik usten dut onurak direla proiektu honek ekartzen duenak. Kulturaldetik hau prozesu bat izango da. Gauzak berpentsatzeko kultura era oso zabalean daukagu ardatz eta parte hartze agente kulturalak, elkarteak, guztion parte hartzea da proiektu honen funtsa eta proiektu honen motorra. Eta horrek, jarrera horiek, ohitura berriak, elkarlana gurekin, Euskadi mailan, Espainia mailan eta gainerako Europako mailan horrek indartuko gaitu, ateak zabalduko dizkigu eta gure potentzia kulturala izugarri indartuko da. Baina ez bakarrik kulturaldetik, proiektu hau motor ekonomiko izugarrizkoa izango da. Industria kulturalak egituko dira, gazteak adibidez, artistak, kreatiboak, izugarrizko potentziala daukagu herri honetan eta jende askorentzat aukera ezin hobea da beraien hori potentzialidadeak, kreatibitatea, sormena, sorkuntza, ikerkuntza eta kultura inguruan hau izugarrizko plataforma izango da. Krisi ekonomiko larri honetan kultura da enplegu kantera harrobi ezin hobea eta hori egunez egun ikusiko dugu Donostian. Turismo aldetik zer esanik ez, eta hobekuntzen artean egia da azpiegiturak
batez ere komunikazio azpiegiturak beharrezkoak direla. Abiadura handiko tren adibidez ezinbestekoa izango da jendea ekartzeko, baita aeroportuen sarea indartzea eta hobetzea, jende asko eta asko etorriko da Donostiara, ze gu izango gara 2016an Europako hiriburu kulturala, eta horretarako prestatu egon behar gara, bai azpiegitura aldetik, bai hotel, pensio aldetik, azpiegitura guztiak, baina hori, azpiegitura horiek, sarea besterik ez dira, soporte besterik ez dira, beste gainentzeko dimensioak, proiektuaren dimensioak garatzeko. Kultura da, industria kulturala, gazteentzako enplegua, hori da proiektu honek sustatuko duena. Azken finean, aukera ezin hobea Donostia, Gipuzkoa eta Euskadi mundu zabalean ezagutzera emateko eta guztion artean eta guztiekin, Europa guztiekin, elkarlana egiteko eta kultura izateko elkarbizitzaren oinarri eta eredu.